ospatzen ari gara 30. urteurrena. Nik uste dut eder eta baita ere sasoi honean dauela Torre Zabal, bizi ekitaldi pilo bategaz, gusto guztietarako ekitaldiak, eta hori ez da izan bakarrik azken urtei esker, ez? Bide luzea egin dau eta hori be eskertu behar da. Apostu hori egin izana orduan eta urteetan zehar zaindu duten guztiei. Duela 30 urtere eraikin honi izena jarri nion, Torre Zabal, nahi nuelako eraikin zabal bat izan zitekela uste nuen, eta jendeak parte hartu zezala. Eta apur bat hortik ikusi dut ekimenez bete dela Torre Zabal, eta Torre Zabal egun batean bilakatu zen bizigai leloa proposatu nion Galdakoko udalari, eraikina bete egin behar delako eta bizigarri egin behar delako, kulturak bizitza ematen digulako, eta pixkat hildo horretatik tiraka.